Arratsaldeon Euskal Herria eta ongi etorri txorienera beste astebetez. Gaurko errezetakin, asteleneko aje guztiak guk enduko izkizuego. Potente gatoz, jaione. Abai. A ber, bakizu ze pasatu behar dugu, gustatzen zaizuzu. Azpizuna. Patata frejillo. Betxo, Alex etorri hona behiratu holan esan du. A ber, hau. Kanpora. Bueno, intxaur batzuk utzi, holan pikotearako. Kanpora. Eta patatakin da azpizunakin jak, goi maiako errezeta. Baina, bueno, gu bagizu, beste buelta bat emango dugu horri, eta, bueno, errezeta mundialez, urrengo egingo du. Ingo duguna, estik tartarra, Waldorf entzalada, eta patata fregilloekin. Patatak ezagutzen, hoixe bakarrik ez. Zango dut, patata fregilloak ulertu ditut, eta beste guztia. Bueno, estik tartarra, azkenean bagizu zer dan, estik tartarra da, azpizuna, normal izaten da, haragi bat, gordini jaten dana, momentuan moztuta, eta hau onduta juten da. Zerekin ontzen da, maionesa, ketchupa, ziapea, normalean baita beti egoten die, honek kaparrondoak, ospinetako pepinoak, eta nik, gaur, 2.0 hau probatu nuen, jatetxe italiar batean, urrak txigortuko ditu, eta urrak bitartean sartuta, ematen dio, punto kurruskari hortatik aparte, urran zapore harrapatzen zendunean, bikain geratzen zen errezeta ondan. Botako dio baita tipulina txiki inda, eta Waldorf entzalada. Waldorf entzalada normal izaten da, espinaka honek xamurrak erabiltzen die, gero botako izkiu apio adar erdia erolan, sagarra, xerrota moztuta, maspasa batzuk, intxaur batzuk, eta honi ospinolio bezala, ingo du ziapea, limoi zukua, eta oliba olio. Zer gehiago ez. Eta patata frejillo, bueno, nik eno erakusten nini hori patata fregillo egiten, ez jaina. Ba, orduan zeinek erakutsiko? Bueno, a ver, sekretua patata fregillo on batzuk egiteko, oliba olioa, kasu hontan bai, oliba olioa, patata fregilloak egiteko, eta gero, niri gustatzen zait, berakatzatal batzuk holan, apurtu, eta bertan. Eingo dituguna, bi zatitan. Lehenengo erregoziko ditut, suabian, barrutik egoziko ditugu, atera ingo ditugu, eta gero ja, errezeta presta daukagunean, zu bizian jarriko du olio hau, eta hor gorritu bat egingo dugu. Hori jatetxetan eta egiten den moduan. Baina nik uste garrantzitsua hau dela. Oliba, eta berakatza. Nerea, jaione, hori nik esan izun, hor bazegoen, zurekin bizizana, zure bikoteak, maite zaituen jakiteko, patata frejitxuekin egin alzala olako... Test bat. Test bat edo? Test bat, bai hori da, hortik rankin bat atera da. Hartu eta kilore oliotan fregitzen dituen holan patata izostuak atatzen baizkizu, izostuak eta fregitzu, horrekin utzi, ez jarraitu berak. Ja, hartu kilore oliotan da patatak zuritu eta mosten baitu eta egiten baizkizu, bueno, oliba oliotan frigitzen baizkizu, patata hoiek, suabe, lehenengo eta gero fuerte, berotu bat ematen maia, pertsona horrekin bizi alza betiko. Eta gaina horri, berakatzatal batzuk apurtuta eta sartzen baizkiota, heldu ondo aldameneko hori, eta ez utzi inoiz. Ze bizilagun guztiek nahiko dute. Eta horrekin, test on bat egin alda. Ziritzu zeizu nire eskala. Neri ongi eta hemen ikuslei, areta hobekio. Bai ez, baina, patata fregillo horrek izostuak, jendeak erosten ditu. Bai, eski gainekoan etzien egongo merkatun, zigor. Hombre, egia goizaldeko bostetan, lehen parranda botatzen genditu nien, goratzen za, saltxitxa autoan aurkitzen zen dituen da patata horiek eta olako kuskurroan izostuak eta eroan hartu ketxeupa eta maionesa eta ondo sartzen ziren. Ondo sartzen ziren, baina gaur, ez dakit, adin baduko eta ez, 2.0. Erromantikoak bihurtzen gadinekin. Hori da. Bueno, esan dako, ingo ditu patata, lehenengo zu ertainean, jarriko du zu ertainean, berakatzatal pare bat berta botako ditut, eta gero moztuko ditu eta gaina lodi aldela, Osa, ingo du patata puente nuevo deitzen da, hori guri ostela ditzen, haundik lodik, hori deitzen die puente nuevo zubi berria. Hau hartu, eta goratzen za, lehen bozina jau dizuna horre semafora, mati jozula. Urrak ingo ditu, saltzen dituzte urrak bakizu txigortuta, bi eratara txigortu aldia. Ero hartu eta sartai batean oliorik gabe ez ezer gabe, hor hartu eta mugitzen. Ero, guk lehen labea erabili dugunez, gero urte betetxe festa daukat, eta baizkotxo bat egin dut. Hartu, 180 gradutara, 15 minutuan ero, egin da egongo dire. Kontutan, denbora sartu. Eta azala hau,
kanpokoa, behin txigortuta gero, nahi izan ezkero orduan kendu behar da. Baina, epela denean, ostutzen dienean saia izaten. Nik neuk, ez dakit kenduko dioan, ikusiko. Jungo ikusten. Ba, bida, Italian urrez erantziko zioan, ba? Urrez erantziko zioan, ba, italiarrek. Errez eta frantses bati. Bertako urrek, ez? Piamontekoak oso famatu diela, baina, bueno. Bai. Ba, esate izuet, errez eta hau, ni estik tartar zalea ba naiz, hori bai, joan konfiantzako zuen arategira, eta bertan eskatu, beraiek ere xertzea badao, baina hau oberena izaten da momentuan, eta labana erekin. Hor, nik ikusi dut inoiz estik tartarra ja xeretutako aragiakin da, baina aukeran azpizuna hartu, eta zuen labanakin, pazientzi pixkatekin, jun mostean, txik, eta ero hori. Eta esatea, hotz-hotz-hotza. Pixkat, temperatura pixkat izan behar du. Eta urrena esatizu, olako jatetxitarria batean atea zidaten, eta pila gustatu zitzaia. Ematen dio beste ikutu bat. Eta hau da guk esautzen duen, estik tartar berzioa. Ze genuinoa nik hori estik tartarra nundi, zu sinistezu hori hola nik ezutela? Sinistu ez sinistu hor dao, idatzik badaude, eta egia esan hori jarraian sakonduko dugu. Zeren jarraian, zautzan izan naiz. Zautzan? Zautzan izan Berriro ere? Berriro ere. Ahora zinen izan... Tidore jogan, eta tidore jogak badu beste adar bat, elikadurari bideratutakoa kasu honetan tidore food, eta nik ezagutu dut, eta oraingoan zuek ere ezagutu dezazuen, hementxe bideoa. Duela 5 urte Juan Sebastian Elkano Indonesiako Tidore uhartean izan zen. Agian guri uhartera joatea urrun geldituko zaigu, baina bertan hemen Zarautzen Tidore jatetxea aurkituko dugu. Arratsaldeon, Ester. Kaixo, arratsaldeon. Aurrekoan Tidore yoga zentroan aurkitu zintugun, eta antza ongizatearen espazioak badu bigarren toki bat, eta hau jatetxea eta taberna da, ez da? Hori da, gure bigarren zatila, así que guazen ongizate uhartera. Ester, jogaren munduan ongizatearen zaintza horretan, gorputza, arima eta elikadurak zenbateko garrantzia du zuretzat? Asko, azkenian guretako hau, niretako bizimodua da, ez da elikaduran kontua, ez da moda bat. Eta jogan munduan ibiltzen gehanok, itxin duguna da, zaindu barrutik, alderdi guztixetan eta kanpoti baita, baina batez ere ondo zaindu barrutik. Eta Tidorera etorrita hemen ze aukera ditugu, gosariak, bazkariak, denetatik? Denetarik dakazu, eskaintza oso zabala da. Bertan itxen ditugun zukuak, eta bertan produzitzen dugu dana. Ez dugu janari produzitua erosten. Bertako postriak dia dazkazu gluten gabekoak, azukre gabekoak, eta, eskaintza oso zabala, danetariak. Aurrekoan aipatu zenuen yoga ikastaroak online bai, baina sukaldaritza ikastaroak ere online bideratzekotan zinela. Ez dakit sukalde hori hemen bertan dagoen eta ikusi dezakegu. Bai, guazen ikustera. Venga, bera. Venga. Lehenguneko galdera berdina, zautzan nun? Zautzan nun? Irlak... Zarautzen, norbaitek ero zango da hori, zautzan nun da hori. Zarautzen nun, jaione? Irlak zerk inguratzen du, irla bat zerk inguratzen du. Itxasoak, ez? Haure holaxe hau, itxaso ondan. Hortxe bai, ondartzantik oso gertu. Bai. Hau, errezeta hau sartuko zara? Bai, nik uste baiet. Bai. Patatak zurituta, garbituta eta lehortuta. Beti, mesedez, patata garbitu, eta ero lehortu ondo. Eta, mosteko garaian, beti bezala, oinarri batean, patatak ez dantza ez eiteko, eta gero ja, nahi dituzuen tamainan mostuko ditu. Bale, ados, eta nit estek tartarran inguruko guztie azaltzea joango naiz. Bale, baina... Bai, bota. Lan badauka zuretzako. Bale. Gero hau, holan, zurtoianeko handi dauzkate. Bale, ba. Jentzen jutea bai, eta beste katilua pasako dizut. Platerara. Bai, baina nahi dut esan garbitutakoak. Eta, hola, ilustratu gaituzu, mesedez. Bai,
Bueno, estek tartar, frantsesezko izena da, eta kasu honetan, esan nahi duna da, tartar horrek esan nahi duna da gordina, bai? Estek xerra, tartar deitzen diote, beraien azken finen deitura bada, beraientzako, gordina aipatzeko, baina bai tartar horreri ere lotura bat ematen zaiola tartariarren tribuarekin, ez? Eta gehien bat, hor badaudelako olako histori pare bat behintzat, edo idatzi pare bat, non azaltzen den adibidez, Marco Polo merkatari handie, tartariarrekin edo bildu zenen, edo ara joan zenen, badakizue tartariarrak zeintzuk ziren, hasteko hori? Tartaroak. Tartaroak, baina zein tribuzien bakizue? Antzike bai, bate. Gaur egungoa? Garai batekoak, kasu honetan Mongoliarren gidaritzapen zeuden Europako ekialdeko eta Asiako herritarrak ziren. Marco Polo bertara joan zenen eta hauek ikusi zituenen, harrituta gelditu zen antza haragi gordine jaten zuelako. Eta honelako idatzi bat intzun hitzez gutxi gora bera. Bota. Indigenek oiasko, ahari eta bufalo haragi gordina jaten dute. Arategitik hartutako gibela gordina, zati txikitan xetuta, baratxuri saltza batekin lagunduta. Noblek ere berdin jaten dute, baina baratxuriz eta espeziaz osatutako saltza batekin. Eta denak ere atseginez izaten dute, guk haragi kozinatua jaten dugun bezala. Orduan, harrituta gelditu zen. Eta handiken, 3-4 mendetara edo beste idatzi bat agertu zen, tartariarrek kasu honetan haragie zehazki nola prozesatzen zuen edo errezetan nola zen agertzen zuen. Eta adi, hau idatzi zuen Poloniako erregen sukaldari batek. Bere memoriak idatzi zituen. Eta antza, bihatz lodierako xerrei alde batetik gatza bota eta zaltokipean. Zaltokia da, zaldin gainen jartzen naukie. Orkian azpin, sartu, gatza bota. Olako xerra bat, azpin, eta 2 orduko ibilbidein, taka. Hori biguntzen da, ontzen. Odol gabetzen eta tzen guzti esartzen dena. 2 ordun ondoren edo, buelta eman, gatza berriz bota, eta beste 2 ordu. Eta gero ja, jateko pres. Garbitxuta. Karo, zorrek hilek eta hartuko zituen, da saldin izerdiek eta... Ez dakit, eta beste batzuk diote berriz, tartariar edo saltza tartara edo honengatik dela, ez? Kasu honetan, egie da, oain nahazten zaiola saltza hau, baina garai baten ez zitzaiola nahazten, hau berriki sortutakoa da, pasaden mendekoa da, saltza hau nahaztearena. Eta, egie esan maionesaik ez zeuken, garai hartako saltza honek, behintzat maionesarik ez zeuken, zen gehiago arrautze gozi eta olioa. Batzuk egiten dutena da, maionesain beharrean, hartu haragia bota bertara, arrautza gorringo bat bota, gero zitriko bat, ero ospin bat, ero pixkat, eta oliba olioa. Eta azkenean, hor daukazu maionesa bat, zuk hori nahazten duzu, eta hor emulsio bat gertatzen da, ez? Hor, berdina da, maionesa baten berdina hor gertatzen da. Eta saltza lodi bat ateatzen da, eta horrekin ontzen dute haragia. Baina, errazaldera itxera bebai, nahi izan ezkero, maionesa bat gainera, normalian saltzen dienak eta arrautza hori ja pasterizatua dago, eta, hala ere, estik tartarra egin eta janin behar da. Egun batetik bestera, oskailuan gordeta, egin eta oskailuan sartzen bauzue, erabili alda, baina nik aukeran, beti gomendatzen dut, egunian, momentuan egin eta momentuan jan. Bai, jan gustatzen zaionari, mundu guztiri gustatzen zaio. Baina dena bezala, patata gudo fregitu mundu guztia gustatzen zaizkio? Euneko handi bati bai. Baina estek tartarra ez. Euneko handi bat, hori ez duelako probatu eta lego eta behin, Marco Poloi bezala begitatik ez zaiolako sartzen, ez dugu. Gordinoa! Ba, bida, hemen badaukeu olako talde bat, klub bat, eta da estek tartarran kontrakoa, eta horko zuzendari bakizu zein den, Mr. Bean. Ez duz ikusi bere esketxa tarta? Bai, hogitan hasten dala diskutatzen, disimulatzen da, hartza sartu eta behitu, lorontzian ere bai, eta danien. Baina, badakizu zein den histori horren iturburue, gauze da bere urtebetetza dela edo zela, ez? Bere urtebetetza zen, eta bere bururi autopari gisa edo, olako jatetxe dotore batea joaten da, eta karta mateiot eta bapaten, ups, ze prezioak ateratzen do bere karteratxoa eta bere aurre kontunara bera esaten do, hau, ez dakiz zer den, baina hau, eta ateratzen joanen komerik. Eta mile zeremonia egiten ditu, haragi horrengatik edo platera desegiteko baino, total. Hoi denak guk ikastolan erabiltzen dituen. Zer?
janari iskutatzeko teknika horiek zerbait ez zitzaigunean gustatzen. Jangelan? Jangelan hartu, eta kurruskoari mamia kendu ogiari, eta arraia sartuan, gero mamia gainean jarri tapatu, horret danak asmatuta daude. Satitan da moztu, eta ero lan banatu ikusu plateretik zer, eta ematen du, janin duzula, eta ero ondo, denak asmatuta daude. Lorontzian, pitxarrean... Baina... Benetan, zuk hori zen nula denetatik jaten duzun pertsona horrek? Nik olakoak egin izan dut bakarrik arraiakin behin nuen ez zitzaidalako gustatu. Lehen ala ere jateko enitzen, nik lehen txitxirioak ez zitzaizkidan, garbatu ez zitzaizkidan gustatzen. Nizkina. Txipirioak indan ikusi ere zen dituen, nik gogoratzen naiz, etxian izan dudan burruka handina janariakin, izan zen, aitxakin zaben paia beltza. Eta, arro guztua posi, paia beltza egin zuelako, eta ez da izan. Egun hortan, nik uste, ez da izan bat ordu egon nintzenan, ura enuela jan nahi, eta enuela jango, eta gaina usaiak gorak egiten zidan. Eta lehen hortan, niko kalamia izan, nik uste, 13-14 urtegin hasi nitzela dana jaten, eta baina lehen, arrautze egozia ezitzaidan gustatzen, azalore ezitzaidan gustatzen. Hau zerrenda luzea. Eta horrela, zenek esan. Jarraitu aldu luze. Errezeta patatak egiten urrak daude labean txigortzen. Eta hemen hasiko naiz oin botatzen txikituta. Lehengo tipulina, luzokerrak hauek handia dira, batekin nahikoa da, bestela alde zazeratuko zait, gero kaparrondoak ere txikituko ditut. Eta hemen jongo gaiten nasketa. Eta gero ja azkenean, haragia botako diogu. Eta, dena presteukin arte, oskailua mordeko du dena. Ados, hemen entsalada honetarako zigorrek, ziazerbak edo espinakak erabiltzen ditu, baina, hor urazabaldin baduzue berdin onartzen da, ze gaur egun egia esan entsalada honek izan ditun aldaerak, ikusgarrik izan die. Hasiera batean ensalada honek 3 osagai besterik ez zituelako. Zehazki, sagarra apioa eta mahonesa. Besterik ez. Eta tuneatzen zuen jendea, tuneatzen eta ikusiko duzu, bai. Gauze daun New Yorkeko onako Waldorf Hotel ospetsune edo sortu zela, eta aspaldi, 19. mende inguru hortan, eta bitxikeri bezala hasiera baten edo 10 zentabo besterik ez omen zituen balio garai hartan, eta bertako noblek, dirudunek, eta oso atsegin handiz hartu omen zuten 3 osagaietako entsalada xume hau. Gaur egun handiken iten da, han, zer? Txikitoa lehen, 25 pesetatan hartzen gendun. Eta gaur da, euro eta, kriantza, zemat kobratzei zute, euro eta... Baina, zuk esan ez du, baixo erdie, baina baixo erdie zein. Binarka da edo kriantza? Zein? Baixo erdie? Gaur egun kopan atatzen zute hori bai. Baina, baixo erdik etzien izaten kriantzak lehen eta gaina... Hombre, baina, lehen izaten zan, hona eskatzeko eskilerapekoa eskatzen zan, behintzat bizkaino eskilerapekoa. Eskilerapekoa, nik ez da izan bat, seguri eskilerapekoa ez guri binazeta eta ez ziguten. Binazeta esan, motorra eta holan garbitzeko eta antza oso nahi izan kotxekua. Hor batu daitez ziduen, zan binarkada daitez ziduen. Ni izate binarkada, lehen. Baina esan, hanganukan, die zugazabeitia erosan, eta binazeta, hori zan, ardo komuna, gaitzen zan, sukaldian da hori. Baina hori beha ikasi dugu, sukaldian lehen beti izaten, kozinatzeko ardo txarrak irabili behar dira. Ez. Kozinatzeko, hor sukaldari bat, on batek esan zuen moduan, zuk normalean eraten duzun ardo hori erabili kozinatzeko. Esango zun ba. Hombre, baina hala da. Eta nabaritzen da, hori bai, mesedez, kalimotxu haiteko urteko ardo bat, ero kriantza bat asko jota, hor reserva handi bat ero ezibili. Txarra ez da ere, mesedez. Urrak, txigortuta, uste duzu, honek, holan, edo trapu bat ez duzuen erabiltzen normalean, gutxi behar ditut, holan, errezuritzen dira. Oin, baina beroa daudenean, epela daudenean, Bai. Bai, zera. Telebistan trampa badaude, baina gauzak erreiten dute, hainbesterako ez. Hoxe. Oandiken zuek probatu nahiko bazen dukete Waldorf Hoteleko entsalada hori, gaur eguneratutako haiten du bertan eta $20 ingurun ibiltzen omen da. Baina,
Esan dakoa. Saltzan, Waldorf badao? Ez, Tidore. Tidore dao, eta bertan ikustazu zelako sukaldea duten. Elikadura osasungarrin barrun, baduzue joerarik dena hartzen da, bai veganoa, bai barazki, bai haragie, bai denatatik? Hemen bai, lehentasuna ematen diogu produktuari, eta ez etiketei, ez? Azkenean bertako produktua eta bertan indakoa, hori guretako oso garrantzitsua da. Eta gero gure tendentzia guri gehiago guzta jakuna da, bol baten jatia. Hau da, bol baten behar dituzun elikagai guztiak, otordu baten jan izateko. Bai, gozarita, bazkaita, afaitako. Portzentaietan banatuta esan nahi duzu? Hori da. Eta kasu hauetan, bowl, ez? Edo katillo hauetan, zuek zein dituzu eskaintzak edo guain zein eskatu dizute? Eskaintza oso handia dakau, gomendatu itxen ditugu hiru, jendia ez egoteko, gozia kasunean ez egoteko pentsatzen, ez? Baina gero zuk nahi desuna itia dakazu. Orduan, segun ze dieta dakasun, zure bol pertsonalizatuta itxea dakazu, bale? Bat ingo dugu hemen momentun? Bai, ni nahi detenu edo zure aukeran? Nik ingo dizu niri gaixo guztaz batena. Ondo, sorpresa niretzat. Orduan, hemen dakao Nafarroko arroz integrala. Eta hor, hotzian dator, bale? Bai. Entsalada modun? Bai. Eta gero honi barazki batzuk. Bai, adibidez espinaka, oso rekurtso ona dela. Eta niri espinaka gehiago guztetak jat, holan, gordinik. Askoz be gehiago guztetak jat. Zeinen ideia izan zen bowlak sartzearena, edo zuri, zu Tidoren izan da zaude, handik ekarritako ideia da? Ideia berez da izena, ez? Eta historia. Baina bolan ideiak adibidez Buda bol, porque oso tendentzia daude pokeball jauaitik datozenak, baina horrek basetza daka arroza. Eta azkenean Buda bol zuk elegizia dakazu zein dan zure bazia. Dakau, kinua kuskus integrala edo arroza. Eta gero elegitzeko. Beste osagai eta guztia. Zen lako onarpena izan du hemen inguru honetan? Azkenean gure Euskal Herria oso tradizionala da. Baina poliki-poliki bagoaz. Eta nik pozik nago, porque ikusten ari naiz, tendentziak datozenak geldituko diala, ez? Eta bada hola, osasuntxua den aldaketa bat. Eta azkenean gizakia poliki-poliki hortara guazela, ez? Bai landatzeko eran, bai jasotzeko eran, bai produzitzeko eran, eta bai lanitzeko eran. Eta hori dana, bol baten, ero plater baten ikustia ero jatia dakazu. Gero hemen surflarik eta ere maiztasunez pasako die, ezta nola hartzen du ideia hau, proposamen hau, osotasun platera oso bat bertan eskura izatea, hondartzatik atera, itxasotik atera eta gertu. Zarautz oso famatua da surfista gaitxik, baina azkenean danetako klientiak dazkau. Eta bai, egia esan da hemen dazkaun platerrak kirola ondoren, oso ondo etorten da, porque behar desuna dakazu, ez? Behar duzun elikagaiak eskura dakazu. Saltza berezik jartzen dizkiozue? Saltza diferentiak dazkau, eta gaur mango saltza jarriko diogula. Iepa, tropikala? Bai. Hau da zure gustokoena. Hola. Bale, orduan, hau, prest da hola, oain, jatetxera, eseri eta lasai dastatzera. Lazema. Txuna, erra, Probatu zen duen? Bai. Eta bida, bertan aurkituko ditugun platera batzuk adibidez die, bol Tidore, bol Zarautz, bol Getaria, bol burgerrizeta eta alakak ez. Orduan, honekin zer esan nahi den?
Badela guandiken edo mantentzen dela olako ohiture bat tokin edo jatetxen izena erabiltza beraien platerak izendatzeko. Kasu honetan Waldorf ensalada, gero bada ohiture hori, ez? Adibidez, txindoki ogitartekoa, adibidez. Egongo degunen batean imaginatzea, gaur ingo dugu duela 200 urtetako ensalada bat, txorien ensalada. Euskalo, zein edaki. Ez dakit, ez? Baina, gero kontrakoz adibidez, txef handiek, beraien platerak edo errezetak izendatzeko, 250 karakteretako lako 3-4 esaldiko izenak sortzen ditue. Hor badaude errezeta batzuk, juten zala gaina jatetxera, eta zen nahi duzu, zu kartan irakusten, baina idut, ogitxi gorki, eta besteak, ogitxi gorki, bale, pum, zerbitzari. 3 zenbakie, onik eta okerrago. Ostra. 3. Bale, 3. Ez, baina hor normalean ez da izan, bai, lekak. Bai. Leka erregoziak ez dakizu egin, eta parronekin, bale, lekak. Oso ondo. Baina, gero ere beste olako ohiture bat ere bada, adibidez, pintxo lehiaketatan izen nahiko, ez dakit nola esan, berezik edo ganberroak edo originalak jartzeko, hor bai. Eta horren adierazle nagusinetako bat hemen gure ingurun adibidez daukegu Baserri Berrikoa. Hori, bitu, justo Baserri Berri eta zitzei esaten boa. Beraiek lehiaketatara ateratzen dituen pintxoen izenak, ez dute hemen... Bea, adibidez, ikusi, resankewitx. Hau zer da, resakako sandwicha. Beste bat, bumbeja. Hau zer da, ardiesneketu ogia arkumetai erara. Eta beste bat, abona da, mukretak. Ozer bien, txuletakin edo indako lako kroketak. Bai, eta gero zeuskaten, bakizu hau denda badaukate, saltzen dituzte beraien produktuak eta konserban da holan da babarrun puskerra botalea gero olako bat potxas pedorra olako bat zeukaten gero behi bustana kalimotxoan egindakua ez da izer da bai eta izenak tankerako azken bai ganberro xamarra dia egi esan osondo baso bai musu bat hemen bai handie egi esan lantalde bikaino osatzeu bai eta ez da kasualidadea horratik pintxo lehiaketetan da beti goi mailan egoten dan jatetxea, eta bertara joatea merezi duena, benetan, komendagarria. Hemen, kaparrondoa lehen, zuk bideo baino lehen, kaparrondoa txikitu ditut, bertara bota ditut, oin haragia botakot, eta gero, maionesa, ziapea, ketxupa, bakoitzetik oiarakada bakutsi gora era, perrins saltza, eta gero, urrak, botako isiotor txikitu eta pixkat. Eta azkenean gero, arrotzako ringoa, gero gainean jarriko diot, zerbitzatzeko garaia. Patatak ere, nik uste dut, barrutik egin da dudela, eta bekingo dituguna da. Atera, eta gero, behin, errezeta prest daukagunean, hartu, zu bizi-bizian jarri eta gorritu ingo ditugu. Hau da, barrutik bigunak egongo dira, eta ero kanpotik olako patata behar duten geruza kuruskari hori utziko dugu. Bikain, bida, izena zari garela izena jartzea zari garela sorkuntzei, kasu honetan errezetei, gero ere badaude olako asmakariei edo ikerketen, olako zeozer bilatuta edo norberaren izena edo abizena jartzeko ohitura bat izan da. Hemen oso gertutik bizitu ginun, edo hemen Euskal Herrin bertan, adibidez, azkena hola gertatu dena da, Mendukioko Amaiago Bilarrek, aurkituzun olako xomorroa bere hitzetan, honi emandako bere izena, historia indonekin, Gobilariz. Abizena sartu zuten. Xomorroa. Baina, horrela pila bat eta pila bat daude, bai medikuntzan, sindromeak, hauek adierazteko. Hemen bat, harridura sortu ditena eta ez nekina da, adibidez, nikotina, horti datorrela, zu bazenekin? Nikotina da tabakoaren... Mikocina, nikotina, nondi dator? Bai, oida... Persona baten... Izenetik dator, bai, nikotinero izango zen bere abizena? Bai, hori da, nikotina lehenengo eta behin da tabakoan alkaloide bat, eta hau esan, bilatu zenen edo, eman zitzaion Portugalen Frantziar enbaixadore zeon pertsona honen izena, nikotin, bai, kasu honetan zen Jan Nikot de Villeman, nikotin ez, nikot, Jan Nikot Villeman.
Eta, bueno, bai, berakantza Parisera edo sartuzun, Paris inguru hortan sartuzun bere garaien tabakoa zik, eta landare bidali zizkion erregeari, eta ez hori bakarrik, medikuntzarako edo, medizina gisa edo sustatu eta bultzatuzun, baina hola erruz. Akizu nola? Esnifatzeko, sortuzun tabakoa, eta bere ustetan buruko mineketak entzeko oso ona zen, eta orduko Catalina Medici erregineri gomendatzen zion migrainak entzeko tabakoa. Eta bitu, ze buelta eman duen. Beitu, hori antzeko ez da kola edariarekin ere? Ja, baina kasu edan nikotina pestizida bezala ere erabiltzen dela, bai. Bueno, kola edaria osidoak hartzeko baita torroiuei eta antza oso ondua. Hori da dut, Iltze basartze oso osidatuta eta era garbitzen duela. Eta ikusten baldin baritzezuela bideo viral haue, komuna garbitzeko ere, bai? Aibala, letxe. Baita ere, noski. Baina hori, hori bai, tripetako holan tripa naztuta dauzkazu, eta gorak egiten maizu janak eta kendu gaza eta koiadaka bat, umei, horra zeitu mozten du. Hori auskalo, hori agian kondaira izango da, ez? Nik probatu dut, eta ni hori mediku batek gomendatuta, eta naturista da gaina mediku, eta berak esertako gehiago ez duela, baina hortarako, eta nik egin esan unmei daulan botaka ibiltzen dienien da hori, kendu gaza, eta horian koiaraka da bat kola edaria, fuera! Eta zuek zein erremedio duzue horrelako egoeratarako, hau da, tripetatik pixkat olastun edo balzaudeten momentutarako, betiko kamamila edo larranbilua, ez dakit, sagarzukoa, zigorrek esan duen bezala kola edaria edo bestelako bat, batzuk igual izango da azpizuna eta patata jatea. Idatzi guzue, txorienea.eusera eta eman, zuen erremedio hori. Mesedez. Bueno, koiaraka mahonesa, ziapea, beste bat, eta ketxupa. Erdia. Hau. Horra. Hau, komentxukun hartu. Eta ondo nazi eta oskailuan gortzeko dut. Eta gero ja bakarrik faltako zaigu, atontzea gure ensalada egingo dio dana. Apioi kasuntan ez dugunez kozinatuko, harik eta ondo kenduko izkiogu. Eta erdia erabiliko dut, ero zagarrengo duna zuritiu, xerratu eta ero makiltxotan ere bai, eta hortxe, ensala... Waldorf, ensala, bueno, beste eguneratua. Bai. Bikain, bueno, bera, hemen sorkuntzata zaiga darela, zuenera iritsi da berbaxerka, oire berri da, ez? Eta gaina olako... Etorri da eta fuerte etorri da, Bai, sukarra eragin, nun batxe jendea oso engantxatuta omen dago. Baina, bueno... Jokatu zuen eso? Ez nahi zorraino iritsi, bat esatun bezala engantxatzen baldin bado, horri eutxi, ez bada, ez dakit ez. Ez dut probatu, ez dut eniken probatu, baina, bueno, ikusitako nundik doan eta tentatzen hau, ez? Baina hori, gero egun guzti nor baldin banau burui eman da eman, ona izangoa, burui ematea, baina, bueno... Zer da berbaxerka, azken finen hau estatu batutan sortu den joku bada, gero Katalunian kopiatu dutena, eta guain euskaraz ere egin dute, ez? Hor bi eragile handi horren atzen, eta antza, egunero zazpi izki, ematen dizkizute joko honetan, erdian bat zentruan dagoelarik. Eta erdikorrekin hitzak osatu baritxozo, besteak erabiliz, bai? Eta hori azkenen da, burui ematea. Hitz pila eta hitzak ateratzea, ez? Nik uste, bai, alde batetik burue lantzeko, beste alde batetik lexikoa lantzeko oso garrantzitsua, ez gaur egun motz gelditzen ari inguru hortan edo arlo hortan, ez? Orduan bai, esan dakoa. Horre egin behar dituzu, iraztezu, gero eta hitz gehiago atera, ez? Bai, hori da. Eta, Twitterren eta, bolo da bilen kontu omen da. Hoxe, adikzioa sortzen dula edo bentsat hor da bilela, bolo. Beraz? Adikzioa sortuko izue, gaur egiten nahi garen hemen errezeta honek, bakarrik falta zaizkiola urra bota, eta gero filma jarriko diot, eta oskailura joango da. Abien bitartean, hirugarren bideo bautuz, oskailo? Bai, azken finean, Batidore Food bere osotasunean agertzen den honako irudi hauek. Sorpresa bikaina izan da gaurkoa, aurrekoan egia esan yoga zentroa ezagutu genuen, gaur jatetxea, jakiak, baina bertan artea eta surfa ere arnastu daiteke, nundin ora? Nahi nun ez esatia espazio esatiko bat,
Eta, bueno, zabali dago artista lokalei eta ingurukoei. Así que gaurkoan dakagu bertako zarautzeko emakume baten kuadroan esposizioa, eta horratien ikuste dezutena dian ere mutilan surfeko oholak. Berak surfeko tablak itxen ditu, bereziak, lomborrak eta twin finak, eta bueno, gauza diferentiak. Espainiako lomborreko txapelduna da Bibider, eta hortan ibiltzen da, hortan dedikatzen da. Así que, bueno, apurtzu bat denetariak. Guztia uztartuta bertan. Eta hemen, bazkaltzeko, afaltzeko aukera edo zer gastatzeko egunero izango genuke atxeden egunik izaten duzue? Urte osoan zihar astelena itxita atxeden eguna. Oin urtarrian segurazki aste artea beba itxiko egula, baina ondion ez dakigu segun gure COVID-a eta ber zelan datorren hilabetia. Eta gero baita globokin lan itxen deu, eta eramateko opzinua beba dago. Hori egie da, hemen mugimendua barra dabil, eta, bestela beste aukera bertan eseri eta bertakoa dastatzea, eta ester ezagutzea. Interesgarria, uste dut jungo naizela. Bai. Zarauz bada herri bat, merezi duna, eta bitxo ikusita gero. Bertati berta. Telefonoa bako zu, ordu bat hartzeko. Hoxe, lehitu bada ezpada. Hori da. Bueno, guk errezetakin jarraitzen dugu, eta orain Waldorfen sala egin joango naiz. Api hori kendu dizkiot bere ondo zuritu dut, kendu dizkiot ari guztiak, eta ingo duguna, xerratan moztuko du, fin, eta gero, sagarra berdina, erabaki du ondo garbitzea, eta zuritu gabe jartzea, gero intxaurra botago izkigu, maspasak, jaura kendu didala, eta gero jungo naiz ospin olio egiten. Hortarako, ziapea, limoi zuku pixkat, eta oliba olio besterik ez du erabiliko. Ondu, eta gero patata gorritzea besterik ez egu. Falta, honi, bitu jungo naiz berotzen, eta gure rezeta ja, listo da. Eta patata horiek, belexen ongo die. Bai, batzut desagertzen jundila kontuetu naiz. Eta hori lehenko esan, ez daukate gatzik, badakit ez daukatela gatzak gero botatzen zaie. Bai, norbaki bai alda mundutan patata prejitu gustatzen etezkionik. Bitu, lurrek ez ditu jaten noin, errukarri gaixoa bea. Ekik egunero jango zituen patata frejitu. Baina egietan, bitu, entzuten duzu jendea txokolatea zaiona gustatzen, bateon bat paste zaiona gustatzen, da raro da, kroketak ez eizkiena gustatzen. Baina patata frejituak, lurre jan behar bitu, jateitu, baina oin ez ditu, lehen amorratu esan da, oin ez du. Aldaketa bat, lehen amorratu esan, hemen nik irakurringoet, holaxen iritsi zaigu guri hau. Batzuek, patata gustatzen etzezkion jendea fidagaitza dela diote. Eta beste batzuek, olakoa jendea jata, bauxe. Erka dauta beharko zara. Ez, guain serio. Patata frijitu gustatzearena zientifikoki demostratuta edo ziurtatuta egiaztatuta dago gure, esan liteke gure kode genetikoan edo hiltzatuta daola, gustatu beharreko gauze bat dela bai edo bai, eta zergati bat dauke. Zergati. Olako gantza dituen gauzek azken finen kaloriatan behintzat aberatsagoak edo azkarragoak ematen dizkigute proteinak edo karbohidratoak baino, eta hau garai batean, gozete garaian eta olakoetan eta beharrezkoa zen bizirauteko. Esan litzeke evolutiboa edo bilakaerako edo olako giltzarri bat izan dela. Koipea eta kasu honetan patataz esanik ez, patatak zenbat gozete kendu ditu ez, eta gaina azkarra setzen du. Orduan patata frijitue izan da mendetan zehar ezinbesteko bat. Gaina merkea, erreza... Hori alde batetik. Gero bestetik, bitu, hemen bitxikeri bat edo. Belgika da mundu mailan patata frijitu gehien kontsumitzen dituen herrialdea, bai? Hori alde batetik. Eta ez hori bakarri zen, eta bertan ere museo bat badue olako patata frijitui edo bideratutakoa Fritz Museum ditzen zaio. Legunen esan gendu, hor, frantzisak eta belgiarrak beraien artean burrukan daude, ea nok asmatu zituen esateko. Asmatu ez asmatu gauze da, Belgikan antza, negun jaten zituela batipat. Bertako lakuk eta izozten zienen, arrai frijitu ezin kozinatu, arrai ezin eskuratu, horren bestez, arrai ezin frijitu ez, eta ezin elikatu. Orduan, patata frijitzen hasi ziela, arrai hori ordezkatzeko.
zuri zizonek deuse pentsatzea ematen, negun patata, besteik ez. Patata noizkoa da. Hombre, udan jasotzen da. Ba, bizka zimelantza jango zuen, baina bitu horrek gozea... Baina patata beti ondo, toki hon batean jarri eskero, itzalen... Ja, begik eta astei, ez? Baina, ez dakit, gukan zabaian beti zautu dute patata denbora luzean. Bai, ilunetan, eta bar, hori bai. Baina goze hori da, bitu. Gozeteai aurre iteko edo olako ezinbesteko bat izan dela, inguru guztin, Europan, eta horri esker, ekarri zelari esker. Baina, bueno. Ze hona da patata? Frijitu, Baita. Izugarrizkoa, eta hemen beste bitxikeri bat... Baitu, lehen be patata egosik ez zitzaizkian gustatzen txikitan. Mizkine zinen gero. Bai. Hola geratu nintzen txiki. Hori, askoten esate, ez txiki ez da izan, klaro. Ez daukaz ikusirik, gurasoak ere txiki-txikiak izate, baina, gutxi jaten nolako. Ez dut uste horti di joani, baina, hemen beste bitxekirioa patata prejitu ningurun. Aditun ustez, herberetan iten die edo prestatzen die patata frigiturik onena. Mundu mailan onenak. Baina gauze da, zen kristi biltzen da mundun zehar patata frigituk dastatzen, hori hola egiaztatzeko. Hortako ofizio bat badao, bai, ni patata frigitu dastatzailea naiz. Nahi nuke, hemendiken urte bat hartu eta benga mundun zehar. Hor japoniarrak lehengunean, ez? Ez gendun esan hori japoniarrak etorri zela eta hor ondarrabiko... Baina hor zen gastronomikoa, bidaia edo turismo gastronomikoa zen eta gauze gehiago sartzezien. Eta bai, arrazoparik onena mundu mailan edo onjarribikoa zela esaten zen, baina ez dakit, patata frijituk. Hala, hau zen mundu guztitik dastatzea. Kontuz. Ez dituzela dago gure aprobatu jaina. Zure poltsikotik patu beharko bazenu, ez dakinik, ongi behiratu nora joan behar den zen. Eta toki batzutan patata frijitungatik, errekorra daukie, garestinak izatea. Garestinak, munduko garestinak, errekorra, errekor Guinness, edo Guinness errekorran liburun zerrenda da izatzea. Rekor hori apurtzea erresa. Txorieneko patata frijitu razioa, 30 euro. Boa, eskaz gelditu, ez motel. 30 euro ekin eskaz? Amigo, ikusi. Rusia. Manhattango serendipity 3 jatetxe ezaguna da, bertan hamburguesa mundu mailan edo garestina bertan iten ditu, izozkik ere bai, eta errekor Guinness liburun sartuta da ona da patata frijitu. Kasu honetan, eskukadatxoa edo bentsat razio edo errazio bateko $200. Zer daukate patata horiek? Hauek ez daukaten. Dastatu inbarko, ingo degolako kolekta edo diru bilketa bat. En fin, eta jendea juningo da, erostera horiek, garestina die, juningo da. Nik ospinolio egiten nahi naiz, ziapeak oiedaka txiki bat, limoi zuku pixkat, eta ero oliba botako dio bertara. Eta gatza, eta piper beltza noski. Baina... Ez dut bukatu, hori da, Manhattan, etzako Manhattan putzun beste alden dago, eta erruti dago, baina, hemen gerturago ez, esan dezakegu, Europa mailan. Iragan ez dakit urtean, edo, iraganean behintzat, Suitzako San Eri Garagardo markak merkaturatu zuen onako kutsa bat, non barrun zeuden bost xafla, argie pasatzen dienoetako xafla batzuk, patata xafla batzuk, bost patata frijitu, bost xafla, bai? Baina, boilurrakin edo. Ez dakiz erekin, baina €56 kaxatxoak. Zu kaxari kendu €6 balio zitula, xafla bakoitza €10 natatzea. Ondo. Orduan, hau da, esaten dena, musutruk, €30. Lasai. €300. Jazta? Munduko garestinak, rekorra, deikin behar diegu egin errekorreko txorien etortzeko. €300 patata arrazioa. Eta berezitasuna zein da galtuko dizuete? Eta berakatza? Berakatza, apurtuta. Eta Arabako patarda, euskalduna, hemengoa, bertakoa. Jazta? Dauka beste misterioik. Gure ensalada honek bezala, ensaladak eta horrelakoak ontzeko garaian, jendia mailan eserita dagoenean eta jan behar den momentuan. Orduan, ospinolioa listo daukagu, eta gure tartarrea listo daukagu, bakarri falta zeiguna da, uste zuek, keia botatzen duena. Hemen, ez da, hemen ibili behar ogi zatiba bota ez. Hartu, eta ja, beroa dagoene. Baratxuria ja zapore hartu dute, baratxuriana. Lasai. Eta oingo dituguna da, gure patata hauek gorritu, kanpotik gorritu, barrutik egin da daude,
Eta kanpotik gorritu hau egiten da jatetxetan. Jatetxetan izate dituzte horrela, hemen pila bat egin da, eta jendeak eskatu ala, olioa beroa izaten dute, eta juten direna da hori gorritzen, eta bukatzen, eta gero gatza gero botatzen diete. Hori bai, frigigailut normalen jatetxetan bi saietan izaten die, ez bi, bat orokorren izaten da olako birrineztatutako osagaiek edo jakik frigitzeko, eta bestea beti patatantzako gorde behar da. Hori, hola, eta olioa maiz aldatu. Derrigor. Bai, ze, hor, toki Bueno, batzutan edo etxean, fritanga usai horri daukatena. Edo demagun etxean olako sistemai nahi duzuela, bueno, esan dakoa, beti patatantzako edo olioa aparte, hortarako bakarrik. Eta areta gehiago glutenako olako arazori badao. Ero vegano, gero olako errezeta vegano bat izaten baduzu zuenean ere bai, kontutan izateko olio garbian inbar izaten dela. Ezin duzula egin olako hamburguesa vegano bat, frigitu egin behar baduzu ero, aragia eta frigitu zuen toki berdinen, ez, mesedez. Bueno, haue, patatak, ointxe, utzi, segundu bat, gorritu arte, gorritu ditu danean, gatza bota, ospinolia botako ditoni, eta ingo ditu gana da, betu hemen jata da dut. Arrautzak gorringo bat, galeperranak, kasu honetan, zein ditu razio txikia. Ez dela, arrautza ekologiko aldala, on bat eta freskoa, gero gainean jarriko ditu, eta hau izango da puskatu. Eskerrik asko, gaineko Mr. Binena ingo beharko banu, olako batekin, ralana. Txikikin. Ogia, berdoz. Iskutatzeko. Gure errezeta bukatuta, hor bat txukun jarri zuen, eta bueno, hemen, aroan eta hau, bakotza bere gustura, izan ezkero etxian egin, eta bestela gabe, patata jarrizkio zuen, nahi izan, hau da, 2.0 hortan patatak aber maite izun personak ero. Atatzen baizkizu ja horrela, tetris bat inda, hobeto. Eta baldekada bat atatzen baizu, hobe. Eta ni testo hori erabiliko nukene, baina, bueno. Ez? Ez dizu balio? Bueno, eta arrautza gorringoana, esate izu, eta hau bere, nahi izanez gero. Baina, ni gustatzen zait, hartu, eta ero puskatu, bitu, hau ja puskatu eta jarriko dut. Bere hortan. Iepa! Listo? Eo nahi geldi. Atea sardezkak eta